Lehen egunetako zurrumilo batzean utzita, lasaiago dago orain Asier Garitano, Realeko entrenatzaile berria. Gertuko entrenatzailea dela esan ohi dute haren ingurukoek, eta gertutasun hori Realaren egunerokora eramatea du helburu. Denboraldiari begira, talde orekatua eta lehiakorra osatu nahi du. Ainara Arratibel kazetariarekin izan du hizketaldia, Zubietan. Bueno, Asier, lehenengo egunetako zurrunbila eta gero lasaiagoia eta bueno, pozik lehenengo egunetan ikusitakoakin. Bai, bueno, oso pozik. Oine adaptatzen pixkat, ez, jendia zautzen, baina bueno, normala, lehenengo hastiak izan zian, ba bueno, gente, bai, pixka bai. Ton ja lasaiago ja dana ja pixkak pretenparadoko eta gauzak gertatzen, eta, bueno, desiatzen bakar zeinu bixiate aberra hartzen dugu, bai. Denboraldi aurrerako fitxaketarik ja hemen izango alda, zierre asmorik bai, gertu daude, ez dakit? Bueno, ez dakit, ez dugu fitxaketa asko ingo, obintzaten nik natorren lekutik konparauta, han urtero 10-12 jokalari egiten ginuan, orduan gauzak, bueno, zailagoa zian, obeintzat numero ondixoa, hemen iru lau hau zen biharria, eta orduan tranquila zai, zaitxik ekipua o plantilla geixena Realeko jokalaria dira, eta orduan horri lasaitasuna asko moten da. Entrenatzaien normala zehala esaten dute, ze esan nahi dut horrek asiere. Ez dakit neupez. Ez dakit zuri hori esaten dizutenean. Galdetzen dut, abero hona otxarra den hori. Jendeak esan duzta hona dela, ba, bueno, ba, niko hola xena, ez dakit zer dan, normal, ez dakit bestiak zer egiten duten ez izateko normala, ez dakit, baina hoxe esaten dabe. Ez dakit, gustatzen zaizu hori eguneroko arrunt batez, jendearekin gertukoa izatea? Bai, bueno, hori nao, oituta ez, eta hola xena iz, orduan hola zeiko, hori, ez dute aldatuko, ez da gitz hori normala, o ez da normala, baina nik behintzat holaxi segiduko. Aldagelan, bueno, euskeraz hitz egiteko asmorik bai, Asier, bueno, aldala esan diazu, bueno, gogoa bazenula pixkate hizkuntza berreskuratzeko. Bai, hoxe, zaitxik, azkenean, eta bost urte inot euskal herritik kanpo, ez? Azkenean, han, hitz egin, ezebez? Etxak eta makin, azkenean ba, hitzak eta errekupero bihar, poliki, baina alegin danenak ingo. Nola hartu du familiak, onako buelta? Desberdina, esemia Alicantekoa da, Andrea Bergarakoa, orduan, oin, otau ez urte, oin jo, Euskal Herritik kanpo, berriz buelta, adatu oin biharrez, hizkuntza bebai, umiantzako, eskola berrixak, lagun berrixak, ikusi behar, baina hiri... Donostian biziko zarete, ez? Donostian ato. Eta semeak ondo hartu du ilusioz. Bueno, horre, nervioso samarri guzti jako, ez? Zaitxik, bueno, laguna zeuken Madriden, ja bost urte, amaika urte nio ontxe, baina, bueno, nik berak ondo adotuko da, seguro. Zer ikasi duzu Leganesen, eta handik ze karri nahi duzu? Beste, ikasi nik han... Bueno, egun hori niretzat importante izan da, oso nauki dut. Intentsitate asko, kompetitxu ondo ino, kalitateko egunak euki dugu asko, eta horrek ero ondozku, gero, objetibak lortzeko. Hori dana nahi dut. Erresa da hori dena Realera? Ez dakit, erresa honek eza izango dan, hoxe nahi dut. Hoxe nahi dut, eta... Angoarian intentsitate hori lehiatzeko... Hori, egun hori, ango egun hori, nahi dut ona ekartzia bai. Nolako elkarlana izango duzu zue Olabek eta zuke? Erabakietan nork izango du, dezisiotan nork izango du? Bueno, hor, beti, nik lehan ez utxutan hau, ban sekretario tekniko, director deportiva be, ban auken, hemen be bai, Roberto Labe, Erik Betosekin hitz egiten dugu gisa egunero, ikusi ze futbolista daren, neuke ikusten dut, neuke opinioa ematen dut, eta, bueno, futboleko jendea da, eta... Errex... Oso errex ingo lan. Errex elkarru lertzeko modua ikusten duzu futboleko jendea zeraterako. Ez dut uste, seguro, ez dela erak ekarriko, nik esaten bodot futbolista bat ez ekartzeko, ez dut ekarriko hori.
esto es de carico. Está ya está hoy se va a carinar. Está pensando tú eres ir aquí tan gozela para por semana entera. Vaya, ni que ir o la futbolista o emendar en comenzituta no requines. Onenen artean, bueno, onenen artean egotetik arago onenekin lehiatzean aitzen ulas. Zenbadia on hoiek, itzein dezakegu 8 taldez, 7 taldez. Ez dakit, 8 edo 10 ikusitza aurten liga. Nahi du bastaitxe, realak gelditxu bada. Esaten dut nik bintzat liga, oeta mar jornalardi hortan. Egon ez da itxe honzan, oeta amabos puntura laugarren edetik. O amabos puntura zeigarren osazpigarren. Neri distanzia ahondi xe ikustekat. Orduan, zer nahi du nik esaten duten ean ahondi horrekin burken, distanzia horrek moztea. Moztea, ez da gitxu, igual, gelditzeza, aurten realaze gelditzu amabi garen, igual amabi garen berriz gelditzeza. Baina ez amagoz puntura, ogoetamar puntura, ogoetamagoz puntura, hori asko pentsatzen.